Bada instrumento bat, hain dela 500 urte, ba, bizkaitarrek eraman zutena Bragara, Portugalean. Handikan, Cabo Verdera, handikan, Brasilea, Indonesiera, eta bukatu zen, Hawaien. Leko bakoitzen, bertako izen bat hartu du, adibidez, kabakinoa, kerengon, ukelelea. Beraz, ukelelea Euskal Herria ekarri dugu, gurera, eta sortu ditugu bi modelo ezberdinak, eta banan-banan, eskuz egin da, mima undiz, Guillermo keite ditu. Hemen txe bertan. Hau da euskelelea, pala baten itxura dauken instrumentua, lauzoka ditu, txiki-txikile, eramangarrile, eta soinu polit-polita batez be, soinu polite, oka, oso polite eta zorrotza. Gaina oso horreza jotzeko, joditzazkezu akordeak, eta lehengua jotzen da, atxaparrak erabili dabe, gira. Gero, joditzazkezu bai, melodiak, simpleak. Eta nahi baldin bazu liatu, pues.